Tolosa boleikoak, oraindikan Tolosa bolei ez ziren, eskatu ziguten aprobetxatuz egiten duten txapelketa eta bero hori aprobetxatuz zezen plazan jartzea estadio hau edo joku leku hau. Eta han ikusi genitun, azkenean zezen plaza ere erabiltzen da guk uste baino gehiago, hartu kendu egin behar zen, euriarekin eta eskatu zuten Euskadin jokatu ahal izateko urte guztian, ona izango litzakela babesian eukitzea. Eta orain ferialeko obrak behintzat lehenengo fasea bukatuta daukagunez, proposatu genian honea etortzea eta hemen daukate aukera, behintzat udarako ikastaroak eta eman ahal izateko eta hortikan jaiotzen da. Eta zer suposatu duzuentzat, udaletxearentzat? Suposatzen du lana handia eta azkenean ematen du brigadak egiten duen lana ez daukala kosterik ez da, baina jarri genduen bi edo hiru aldiz zezen plazan, handikan hartu, ekarri, ondar asko dago, ez du ematen, baina asko dago. Eta bidaiak badira lortu behar izan dugu ondar berria, geneukana oso zikina zegoen, esaten zuten, erabiltzen zutenak arkakosoak ere omen zituen, eta ez genuen oso gustora lortu dugu ondar berria, berriz ere aurrera begira ikasitako guztiarekin eta ikusiko dugu nola egiten den. Egia esan, hemen Euskal Herriko eguraldia bakigu nolako izaten den, da estalpe bat eskertzen da. Orduan zezen plazan lekua proposa da eguraldi onarekin, baina teilatupean jolasteko urteko edozein egunetan feriala oso egokia iruditzen zaigu. Tolosan bazen bolei talde bat, ondoren desagertu egin zen, orain tolo bolei moduan zaudete, nolako ibilbide egin du, nolako evoluzio egin du taldeak? Evoluzioa azkarra eta ona. Baina gauza asko daude egiteko, baina goz taldea sortu da eta umeak ikusten dituzu hemen nola dauden entrenatzen eta parte hartzen tolo boleiko ekintzakin eta udaletxeko ekintzakin eta uste dugu etorkin politia daukala honek. Tolosan kirol ezaguna da? Egia txapelketaren kontura jende askok parte hartzen du eta erantzuna oso ona denez, ezaguna dela esan daiteke. Bestua danik edo, zalantzan jarriko geruke, baina ezaguna bai eta badirudi gero eta etorkizuna hemen dagoela, ez? Izan ere, txapelketa bat antolatzen duzue, garai hartan txapelketa egin eta amaitu egiten zen. Orain jarraipen txiki bat ematea duzue kanpo honi esker. Txapelketari dagokionez berriz ere izango dugu, ez? Aurtengoan ere 7. dugu. Beti bezala iraia hasieran, abuztua bukaeran jokatuko da. Eta horri buruz esan, taldeak apuntatzen ari dirala. Aurten pixka balentxego jarri dugu inskripzioarena gulasaiago baita ere ibiltzeko. Uztailaren 15ean bukatzen da inskripzio data uztailaren 15ean da. Eta espero dugu beti bezala talde asko parte hartzea. Apuntatzeko, nora joa behar du jendeak? Esan hau tabernariek eta hasi zutela eta horrekin jarraitzen dela berdin, hortaz taberna bakoitzak ateratzen du talde bat eta parte hartu nahi lukeen jendeak taberna baten kontura parte hartu beharko du.